Dokumentala ez da ohiko dokumental historiko bat. Historia da nola gure apaisak gaur itzultzen diren kartzelara, ez? Kartzela dago egina inorrez dadin atera, baina orain dago tapiatua inorrez dadin sartu, ez? Agian ez gogoratzeko inork han gertatu zena, eta guk paretak apurtu ditugu eta sartu gara, ez? En la cárcel de Zamora se preparó o se ajustó un sector, una zona solo para sacerdotes. Hau sortu da memoria ariketa bezala, ez? Gaur hemen elkartuko dira 30 apaiz Zamoran egon zirenak, egon zirenetatik gehienak, 57 edo egon ziren, eta orain arte ez da halakorik egin, ez? Esan dezagun itzaletan egon direla, eta gure memoria kolektiboak itzal asko ditu, eta bada garaia argitxoak sortzeko, ez? Eta gogoratzeko zer gertatu zen frankismoan, eta kasu honetan frankismoaren amaieran. Zamorako kartzelaren historia ez da oso ezaguna nire belaunaldiko entzat, eta Ritxik ere zuen ezagutzen oso ondo, ez? Agian entzute ez edo zeharka, baina guretzat ere izan da memoria ariketa bat. Zelan gauza asko ondo oraintxe gertatzen ari baliz bezala gogoratzen dut, eta orduan batez ere dokumental honetarako duela pare bat hilabete edo 3 batzuk ara joan ginen eszena batzuan grabatzera. Beraz, duela 50 urte egon ginen toki hartara berera itzuli ginen, da ikusi genuen, nun ibili ginen, da nun bizi ginen, da tunela nun egin genuen, da motina eta hori guzti hori, eta orduan 50 urteko historia berriz gainera, unkigarria, handia izan zen. Sorgintea bro, ez baitakit zer adona. Nola bizi izan nuen da bizi izan dudan, hau espektazioa handiz, zer egin duten, eta gura handago, baina hemen dago buruan. Barruan, eta horitzamen ondia, noski, gaztea nintzen, gaztea ginen, ilusio handiarekin bizi ginen, eta kartzelare horrela bizi izan genuen, orduan hor dago. Ikusiko dugu, zer egin diuten. Ha pretendido sacar partido por el extranjero y esgrimir contra nuestro régimen los excesos de algún clérigo vasco separatista o los errores. Gehienek 80 urtetik gora dituzte, orduan ez genuen atzeratu nahi genuen alik eta apaiz gehienak egotea, ez? Eta omenaldi bat izatea baita ere, ez? Argi hori piztea. Belaunaldi bakoitza bere belaunaldikoa jakiten du, eta berak bizi ez duena jakitea ez da erraza, orduan interesatu egin behar da, orduan geuri ere aurreko belaunaldina zitzaigun gehiegi gustatzen asko, orduan gero arreta eta interesa hartzen baduzu, ikasten duzu. Hau ere berdin, orduan hor geldituko da dokumentu hon bat, kartzela bitxi batena, berezia, espeziala, Vatikanoak eta estatuak adostutako kartzelarik ez da izan inun. Hortxe gertatu zen Zamoran, da hantxe egon ginen. Orduan kartzela oso berezia da, bakarra, horrelakorik ez da izan, Europan da agian munduan ere ez. Eta hori da dokumentalak adieraziko duena, eta bitartean geu gaude, eta emozioa hondiz hemen zain.